Errezeta hau nahiko erresa da, orduan ez dauketolako urruritasun puntu handik, gero da ikustea ber jendei gustatzen zaion edo ondo ateatzen da. Lehiakidek ez ditut ezauten, orduan ez dakit zeren kontra haina izen, nozik ez dauket gero inongo ez galduz irabazteko inongo beldurreik, eta produktu honakin ez dauket gero arazoik. Enaz oso abi sukaldatzen, asko egin bestote jen, lapurtutze eta amantala mai, hemen nabil. Balitek beste batzuk igual, beste errezeta batzuk pixkat garatu duzunak edo presentetia, baina nire errezetan importantina da gaztaile. Osa, que Joseba, nire gaztaien esentzie hartuko zu, ensaladi frotozu. Gustatzen zait asko aitakin sukaldatzea zeba oso ondo pasatze dugu. Madriden dakau lakasa jaten etxai importante bat, eta gure gazta erabiltze dugu buñuela hauek itxeko. Iruditu zitzaten errezetan nahiko egokila txapelketa irabazteko. Aita oso ona da sukaldatzen, batez ere patata karrautzakin. Eta tortilla patata. Nahi ere gustatzen zait, mantekila pixka botatzea. A lo francés. Orain dator, errezetaren izarra, horretxako gazta. Karratu txikitor moztu behar da, gero erretxo fusionatzeko natakin. Haber bukatzeten ja mozten, ze bestela, dena jangot. Mira, hemen gero egontxoak dauzkeu biten, eta oain inberdeu gero arrautze eskalfatu deitze zaiona erderaz, euskeraz ez dakit hori nola esaten da. Bazpare, hiru arrautze karre itxut, ez dakit gero nola atako zait, nire bizi guztin, bat bakarrik indet, arrautze eskalfatu bat orduan, ikusiko deo, Minutu pare baten eukiko deola, ikuste zuenez, ez naiz oso trebea, eta ez zait oso ondo atea arrautze, hasi que berriz gero ingo deuna da gero berri bat in. Baino alare ez dio inporta, ze dauketen gero gazta honorrekin, Joseba, irabazte deu. Oin erabiliko den lehenengo produktuen nire gazta saien izango da, gu gehien dugun gazta krema bat. Gazta krema bat oso kremosue ikusiko zu, Joseba. Ni probaen got. Bizela. Onaz, ogizin untetu bakarrik, onaz bakarrik, irabazteko modu nago. Nata irakiten jarri dugu, eta ja behin irakitzen hasi danen, gazta bota behar dugu, el truco del almendruko. Eta pixkanaka infusionatzen joan behar du. Bueno, y con fundamento. Probatu nahi zuen pixka bat? Bai. Bai? A ber, nolakoa dagoen. A ber. Eutxe. Oso nago, pizka sekoa. Hala. Uiz, esan. Zerbait hona esaiazu, bestela, argina nogetxa bildukatxo bueltan. Dena uka hona, zaporea batez ere, da... Bueno, ona dola eta ja. Goxoa dago? Bai. Joseba, gazta oso nado eta irabazingo deu. Baina guain falta zaio gero, ginda. Eta ginda da, gure gazta. Hau saio dauke bera, Joseba. Hemen. Probatu ingo dugu gero. Bota baino lehen hau. Bikaino. Kontu zibilia. Honekin, galtzeko aukerik ez dakat. Ikusi. Irabazi ez dakit irabaziko deon. Baina nire gazta bikaine. Hemen dijoa. Bueno, Joseba, da zu duñuzu moduen, txak, falta nagarri da gozatzia. Ensalada berezionaz da bertako produktu guztiek. Bueno, probatu nahi zuen, eskak? Bai. Gotzenetik hasi, errekabe. Honekin seguru irabazte deula, aita. Kontu, baina.
Gaude, Joseba, ikusiek, danak enduko zizkiakonek eta banitxek.